Hori dela eta, nekazal politikak herritarrengandik gertuen dauden erakundeen esku egon behar dira. Gobernu zentralistak tartean sartzea kaltegarria da. Lege dekretuak eta gehiengo absolutuak erabiltzan dituzte gure autogobernua murrizteko. Zentralismo horrek Euskadiren eskumenekoak diren politika publiko gehienei eragiten diete. Horregatik, Arabako Errioxako ardogileek jatorrizko deiturari egiten dioten ekarpena aldarrikatu nahi dut berezko ondare moduan. Era berean, kudeaketa propio bat egin behar dela aldarrikatzen dut. Arabako Errioxak mahastitzaintzari eta ardogintzari dagokionez erreferente izaten jarraitu behar du. Eta hori guztia, Rioja jatorrizko deituraren eredu desberdin batean egin daiteke. Lankidetzan oinarrituta posible da beste kudeaketa bat egitea. Errealitate desberdinak kontuan hartuta, batez ere Arabako Errioxa.